Jaski, jendeak esaten digu, bereziki guri, ez da? Bizirik gauz, dinot, inauteriak, horren beste ibilita gero. Baina, inauteri da oraindik ere! Bale, ondo, eskerrak! Eta jendeak etengabe, serio egi hartzea dituzu inauteriak ez da inbesterako, da. Bueno, nola begiratzen den, inauteria niretzako da bizitza bera, bizitzaren metafora bat, Ilaski. Bai. Ze inauteria bizitza bezalaxe egiten da hasi eta bukatu. Bai. Inauterietan bizitza bezalaxe bakoitzak agueratzen du bere mozorroa, ezta? Bueno. Eta inauteria, batez ere, bizitza bezalaxe aspergarriagoa da Donostian. Datozela gure lehiakideak, mesedez! Eza barura! Joseba Izaskun, Alaz Neusoa, Eritzaioa. Bueno. Oso polita da, Donostia, baina behazaingo giroa, bikote. Asko zobea. Ze giro miluzen, gustora zaudete? Oso ondo. Bigarren saioa, leku hartuta, finali jokatu gabe. Bueno. Momentuz, zezakite zuen asmoen artean, miluzera joango gara. Zuek ze asmorekin etorri zarete hona? A ber, ondo ite dugu. Ados, hori ja lortu dugu. Hori da. Hori da, guain botea. Eta guain ja, a ber... Orain ja dirua. Guain ja botea, Bai, zuzenen. hori nahi genuke. Hori da. A ber. Eta diru horrekin Joseba Izaskun zer egin? Bazkari txon bat, lehenengo. 70.000 eurorekin bazkari. Bazkari txon bat ingo, dugu bian aia. 5 urte bazkaltzen, Hori da, jatetxetik atera gabe. Ez daukazu asmo zehatzik. Ba, bidai hauta. Bidaien bat ola, Noski, ona etorri zareten erako, anai arreba harremana ona da. Bai. Gauza asko egite dituzu elkarrekin, hemendik kanpora ere? Ba, nahi baino gutxio, Bai, Parranda. Bueno, Izaskune parranda, Joseba lanean ari den bitartean, zerbitzaria zu, ikaslea Izaskun. Segi elkarrekin, bidea egiten. Apa, bikote, animo, zorte hon. Lagun, lehengusina. Alazne, Eusoa, ze moduz? Ongi, zuen. Almandoztik dator gure bikotea. Alazne, aurrekoen finaleraino. Bai. Ondo, miluzen, bigarren eguna zuentzat, Eusoa. Bai. Eta... Barre egiten du, Alaznek, bai. Egia esan, guken ez dakigu nola. Eta bigarren Baina zen nien... konfiantza, Bai, Hori da. Bigarren nien hobeto gainera, ez da? Bai, beti pixket, hobe, lasaiago. A ber. Beste indar bat esango dugu. Alazne, Eusoa, ez dugu galdetu, baina pentsa, dirutza bat irabaztita, miluzen hemen dantzan daukagulako sakua, zer egin gozten nukete? Bidai bat, segurazki. Nora? Islandiara. Bai, Ai, ba. Bai. Bai, sumendi artera. Bueno, eta aurora boreara. Museoak. Aire, bai. Ez da, aurora bolearrik ez museorik. Aurora bolearrak eta, ara, Bueno, baina Norvegiara bidaia luzatzen alda. bueno. Diru horrekin Islandiatik gero. Islandian dago... Harriaren museoa. Zakilaren museoa dago Islandian. Ez da broma, Islandia, bakoitza ditu bere referentziak hemen. Islandian dago Zakilaren museoa. Dago besteak beste Rasputinen... Ez, Rasputinena Errusian dau. Apustu egin dugu, Islandian dago. Ez dau, eta ulako zakilo eta. Bueno, joan eta ikusi. Eta gero bueltan kontatu. Bueltan kontatu, eta badau, batuko nahi neu bebidaira, zeuekaz. Bueno. Ongi etorri. Eta eneritza saioa guri begira zen, nora etorri gara, ez da? Ongi etorri bikote, ondo? Eskerrik asko bai. Zuek, batzuk anai arrebak besteak lengusuak, zuek? Gu lagunak. Lagunak, ondo, baina aspalditik. Bai. Kuadrilako lagunak. Bai. Nondi gatoz? Daleku ederrekuek. Bermiotik. Bermiotik. Bermetarrak. Epa, elkar topatu izan duzu parrandan edo? Ez. Ja, ilaski ez da asko ibiltzen, ez da? Ez, zarrauen nahi. Zaila Ez, topatzea. zarrauen nahi, beste leku batzutatik ibiltzen nahi. Bermiotik gatoz, eneritz ze asmorekin? Ba, ondo pasatzie eta, a ber, irabazteko be. Bueno, orden horretan, ez da? Bai. Vale. Saioa, zertan aritzen gara, hemendik kanpo, zuen kurrikuluma eta irakurrita, ze topatuko genuke? Ni interpretazioa ikasten dau. Bai. Bai, Bilbon. Izan nahi duzu aktore? Bai. Bereziki gustoko duzu horrela... Ez, aktore, zima. Bai, telesailak, zinema, dagoena, ez da? Bai. Da dantzata itxasule saioa. Dantzan? Bai, bai. Bueno, orain ez, bai, bai. Bai, egintakue. Bai. Arraunien eneritz, zu? Bai. Ondo? Ederra? Ia miluzen, zeitzen duen? Kostako kasta, animo, bikote, zorte hon! Venga, ongi etorri! Ja. Txeko dano, kadi, ondo entzun. Tambortxu bat ingozta zuet. Zakuan miluzen gaur! 76.600 euro! Eta publikoa! Goierri eskolatik hau bazuek, zerrik asko! Eta begiratu dut, eta bai, Islandian dago, Museoa Islandian dago, nik arrazoi. Arrasto, puntuak pilatzen hasi. Joseba Izaskun zabek erantzuten lehenak.
Eta lehenengo tablako lehenengo arrastoa da, behera begira jarriko zaitu bitu, ze ondo? Epa, zema lotura. Barrakak. Hankak. Ondo? Bota? Bermio, Eguzkia. beira begira, Bueno, Zuloz beteta dago. Errepidea. Batzuk bai. Ilargia. Paso. Gure moduan listua du barruan. Islandia gogoan, bai? Islandia gogoan nik une oro. Paso. Vale. Barraskilloa. Zuloak eta kontuz. Paso. Bizilagunak badu, antzemango duzu. Benetan. Oea. Inauteriak oso ondo dauz. Bai, honetarako. bai, ez da. Bai. Inauteri giroa. Kutsakorra Alaz dira, deusema, bota, erantzun bat. Paso. Genaitz, saioa. Paso. Isiltasuna puskatzeko gai da. Alegia, zara eta pixka bator. Venga, entzun, bizilagunak Zuloa ditu. badu antzematu. Listua, zuloak, bera begira. Ez, Zer? Altaboza. Bueno, musika bintzat atera da. Pozkorailuak, ez, baina... Alaz neusoa? Paso. Eneritz, saioa? Paso. Venga, bai, denak ez dira egurrezkoak. Txirula. Mirula. Oho! Oso ondo! Zalako batean, 50 puntu, beha zainera. Umetan, zemat ordu, ez da? Titanic interpretatzen. Zemat ordu. Bai. Alaz neusoa, bigarren taula lehenengo arrastoak dio, mendian aurkituko duzu, ziur. Belarra. Arbola. Arria. Bueno, Zurruna dirudien arren, biguna da oso. Zeo zer biguna? Perretxiko bat edo onjo bat. Eneritz, saioa? Paso. Lokatza. Bero, belarritako askotan eskutatzen da. Buztina. Oso ondo! hori bai. Beha zain narregasi, Izatzure Armando bandejan Zarreko jarri, bindu. oso Lauro ondo! puntu, Armando Zera. Bale! Eta Eneritz saioa, zebek erantzuten Ba, hasi. bermio, Hirugarren taulan lehenengo arrastoa, banaka zein binaka funtzionatzen du. Zerbait? Ez. Dantza. Do? Bai, banaka nola funtzionatu behar du. Erantzun bat? Belarria. Do bat edo bi? Zuri beltzean egin zen, ezaguna. Kantatu. Josai, zaskun? Zaskun? Bat edo bi, zuri eta beltz. Xakea. Bueno, kontuz, Ez fidatu, aurpegi asko dauzka. Dadoa. Ondo! Apa, bermio! Lauro gehi puntu zuentzat. Vale! Markagailoak oso parekatuta. Imintze batzuk orain. Josua, izaskun, hartu lekua. Alazen eta uxoa, bestaldean. Ia irurak asmatza ditugun, Ondo hasita, denbora. Nik hori dezakete. Guazen. Telebista. Ikusi, bilatu. Arbela. Menua. Ez, zer dauka eskuan? Lupa. Bai. Bilagailua.
Inspektore bat. Nor. Pertsona bat, Sherlock Holmes. Bai. Ezpata. Tenis. Raketa. Esgrima. Tenis? Tenis? Ze tenis? Tenis sakea, tenis Ez, jokalaria. ez. Tenis joelekue. Ez, baina nola ari da? Pinpadel. Bai, pinponat, maiten isa, hori da. Azazkala pintatzen. Eta bezerua. Bezerua eta... Bale, zen Ze egiten ari zaio? Manikura. Osondo. Bai. Nire apurtzu bat emoten oztu txikarie. Nien naiz joan, baina... Eskuetako nahiago aukeran hanketakoa baino. Hanketako ez. Bai, gero jarri bai ondo, bai gero kentzen txikarie. Bai, orduan. Zuek egin duzue? Ni luzera etorri aurretik? Bai. Erakutsi? A ber? Ba. Guau. Sekulakoa. Ondo. Horrek, bakizu bat merezi hauzen? Alazne, 60 puntu. 60 hau batzuek! Eta azkazalak dantzan jarrita, igintzio gile orain. Zuek, Almando Zarrak, Bermio, bestaldean, hasi gara puntua pilatzen eta, segi. Ni. Debora. Eguzkia. Ez. Forma badaukagu. Bota zerbait, eneritz saioa. Zer? Handia. Bai, handia da. Ze forma dauka? Borobila. Bai. Bigarrena? Txoria. Bai. Ai, bai, Zetxori. kolibri. Ez. Ai, Zertan ari da? bai. Arbola. Bai, eta nork egiten du, edo zetxorik egiten du hori? Venga, beste bat. Bigarrena? Ai, el carpintero. Ia, nortzuti honek? Polizia, no, Zehazki? atxilotu. Bai, baina? Polizia, ez. Zer dauka buruan? Txapela. Plaka. Atzulekuen? Borobila, handia, jendea bertan igotan noria bat. Gero okila, bai, zu arotzarekin ere gogoratu zara. Egurra zulatzen duen txori hori. Eta xerifa genukan, alde batean, edo xerifa alde batean, gaizkilea bestean. Bai. Ia, handi bat, ez dau punturik. Nerit zaioa, baina irabazteko aukerak gehiago bai. Imintzio gila zuek orain, eta Beasaindarrak, bestaldean, kimika pixka bat. Bermio Beasain, guazen, Debora. Kollaria. Pintxo duna. Perla. Bai. Perlak, oso ondo. Borobila, maia. Zulon salto egin. Salto egin. Bai. Salto ber. Tobogan bat. Venga, bero. Salto tokia. Nondik? Koltsoia. Koltsoneta salto joko Piztina. koltsonetak. Piztina, bai, eta? Salto? Ondo zabil, Trampolinetik salto, salto ondo. egin. Venga, ondo. Txikie, umea. Oia. Lurra. Bien artean, ondo, ondo. Untxia. Ez da untxia. Txakurra. Bai. Txakurra. Txakur bat. Zertan Txakurra eta jabea. Zertan ari da? Agindu bat eman txakurrei. Ze agindu? Eseri, txakurrei esitzeko esan. Ez da Esertza. agindu, ari zaio. Esertza esaten. Eskatzen, Txakurrari. Ez. Txakurrari. Esertzen Zote zer. egin. Esaten. Esaten. Buia egiten. Agintzen. Agintzen. Ez. Irakasten. oh, Bai edo ez? Bai edo ez? Bai edo ez? Kupulak, gure kupulak Kupulak dino ez ez? agintzen da ja ikasitakoan. Behar genuen txakurra, ez jakin. Bueno, niretzat balioko luke. Ba. Baina ez du balio, orduen. Bermiotar diplomazia da ondo. Bai, egia ba. Bai, bi, oso ondo dau, berrogei Berrogei puntu. Dabitu ni diplomatik edan nahi. Nire... Noski, Bai, nire zalantzarik puntu gabe. horra da. Ondo, hieroglifikoak. Jo zabizaskun aurrekun oso ondo. Bai. Ia besterren beste egiten dugun. Venga, sorteon, Lehenengoa, denpora. Gu esna gaude, Zu. bale? Zu. Nor da? Zin. Izen bat dauka, txakur horrek? Zue. Zuelo. Zue... Jarraitu? Gu esan gaude zulo.
Ez? Bekuen hor da? Zuek lo. Bekuen hor da? Bale, Lady Di da bekue. Venga, zu, ikusten dugu. Oker. Oker, betizuko panpina. Bai, segurra. Oker hori aldatzen dugu, egaitzik, eker. Zu eker eta di, Lady Di agertzen da nien di, eta di lo dau. Zu eker di lo. Gero bai, Buesna, zu eker di lo. Ikusi dugu gero. Lentxeago, bigarrena. Bigarrena, denpora. Urte berrirako erosi dut. Agenda. Bai. Jarraitu. Agenda? Agenda. Agenda. Jarraitu? Agenda. Zer ikusten da gero? Eragiketa? Eragiketa? Agenda. Zer eragiketa hori? Ber. Bai, agenda ber. Berria. Bai. Vale. Geletran, Durangoko azoka ikusten dugu. Agenda, ber, askotan agertuko zaiguna, eragiketa hori, eta inteligentzia artifizialaren zeinu hori, erabiltzen duguna bai hieroglifikoetan. Agenda, ber, ia, inteligentzia artifiziala. Oso ondo. Inteligentzia guztiak erabilita, azkenean atera data. 50 puntu beha zainera. Vale. Neskak, inteligentzia artifiziala martxan jarriko dugu, hieroglifikoetarako. Alaz Neusoa, lehenengoa denpora. Min daukat. Hiri bat. Bat. Bi. Bale? Birikan. Biri. Ketan. Biriketan. Ikusi eta erantzun egingo dugu. Biri. Ikusten ditugu ketan. Biriketan. Bale? Birikak ondo, ez? Biriketako mine ez izango da. Bizotzeko mine. Maite mina. Esaten da nien. Bizotzeko mine. Ez da berdina. Bale? Animo. Alaz Neusoa, bigarrena, denpora. Ez dira kontatu behar. Frida Kahlo. Frida ez. Kahlo. Bale. Kalo? Kaloriak. Oso ondo. Frida Kahlo. Diba bat. Kalo, bateriari batek kendu, orduen dia eta ak. Kaloriak. Oso ondo. Esaten zuen iragarki batek, bizitza ez dago kaloriak zemotzeko. Eta iragarkiak saltzen zuen kaloria gutxiko zerbait. Ez badago, jarri kaloria... Un puntu, ez ondo. Zerretu egingo nahi azkenean. Eneritz zaioa, eroglifiko batzuk, ondo? Etxetik eta ondo, seguru. Bueno, erakutsi beharko? Bale, neska, bota aukerak. Ia danon artin osatzen duen. Venga, lehenengue, denpora. Hanka bat falta zuen, pi, bale? Zer ikusten da? Ant. Zer ikusten da? Bi. Hanka bat falta zuen, pi, bale, zer egaiketa dau? Norantz, zertzuk? Pirantz. Bai? Bi pirantz. Piratak. Bi pirantz, ez talako existitzen, batez be. Bi, ta oiek pirantz doaz. Orduen, pira, ta oiek. Piratak. Igual bazegoen korsario bat, bipirantz izenekoa. Igual bai. Bipirantz korsarioa. Ba, bipirantz oso izen politxe da. Baina, bueno. Baina asmatu egin behar da. Bai. Bigarrena bai, seguru, neskak, denpora. Eguerdian entzun ditut. Zer ikusten da? Zer letra? Musuaka. Bale, musua ez, bestera batera. Musua bestera batera. Umiek zelan zaten da bie musua. Kis. Umiek, bale. Paki. Eguerdian entzun ditut, kanpaiak. Kan, kaletran, pa ikusten dugu. Askotan agertzen da, musua aurren izkeran, pa. Kan, pa, eta i batzuk, kanpaiak. Orain bai, ikusi dugu. Edo ez, oraindik ere, kontuz. Bueno, punturik ez dugu banatu, berriro ere. Lasai ordea, zazpiki bat daukat eta. Kontsolatzeko. Bai, kontsolatzeko nolabait, euskal jendia. Janire Diazek bidali digu Lasaoko gasolindegi batean topatutako kartela. Kartelak gazteleraz dio, estazion desatendida, eta euskaraz berriz denboraldia arretarik gabe. Alegia, gazteleraz argi uzten dizute hor, zuzeneko arretarik sekula ez dela egongo, badira gasolindegi batzuk, alakoak, makinek idadutakoak. Bai. Euskaraz ordea esaten dizute, denboraldia arretarik gabe. Igual geratzen zara zai, noizbait etorriko da norbait, baina ez da inor etorriko. Beraz, Janire zen ez da? Janire,
Alde egin, gasolin begitik, Ez da inorra etorriko. Eskerrik asko, txalo bero baina nite. Edo... Betirako zai, hortxe, norbait Edo etorri arte. ez egin manikurarik. Ze txarra dan. Atzazalatan gasolini sartzen danien. Kendu egiten da gero horrez. Nobedadeak. Miluzeko eskua datorreta, esan didate Goierri eskolakoek nahi dutela egin bertsio bat, baina zerbait zina egin nahi dutela. Jazz ikutu batekin edo... Presta bete? Bai? Bai. 1, 2, eta 3. Oso ondo! Zina! Ire, okerreko estarritik. Ei! Free jazz estiloan. Jasa itzaroten egon, nahi? Ondo. Ondo. Bueno. Joseba izaskun, ondo ez da? Bai, oso ondo. Edo betu nahi baduzu, abestu zuek, hori da bestea. Momentu zuek esku askatzera. Goazen ba. J. Martina kantuan. Epa, izaskun zalea dantza, segituan baiezko egin duta. Zein euskal hiriburutan daude, etxe hauek. Bilbon, Iruñean, Donostian edo Gasteizen. Bai? Iruña. Errebotea? Gasteiz. Bigarrena? Bilbo. Apa, Hermio. Iralan, oso ondo. Diskretuak. Bosa bolitzek, oso urruti dauz? Na, baina ikusteko mogukoak, Bueno, zabalburutik gora. Bilatu behar da, Bigarrena, hauetatik zein ez da sagar mota bat. Josefa, Kiskur, Palazio edo Sagal. Josefa. Josefa bada, anta. Ze ondo. Josefa Sagarra. Kiskur. Kiskur ere bada. Kiskur Sagarra. Palazio. Palazio Sagarra ere badago. Sagal. Da. Ez dagoena. Ene. Joseba Izaskun, nola esaten da jauzia, Durangon, ikotia, saukia, tokotia, paukia. Saukia. Zabitzafin gaur? Ikotia. Hori bai. Bale? Ari gara pixkanaka esaldia argitzen, hurrengo galdera. Ze musika talderekin atera du Duplak Fandango Nasty kantua entzun. Marxo gaur nahi dut fandango, que vengo con todo el comando, ta mundua bukatzen bada, que nos pille bailando. Marxo gaur nahi dut fandango. Publikoa zoratu egin da. Kamela, Sonakai, Raimundo el Canastero, Arima. Raimundo el Canastero. Zondo, hau tabernan jartzeko gona, Joseba? Askatzeko aukera ere bai, J. Martinaren abesti bateko zatia hau. Ez du esango zea abesti. Sí. Probatu nahi duzue? Aurrera ba. Gizakiak 206 ezur ditu. Katuak zenbat? 100, 206, 230, 325. Ahí ba. Miau. Miau. Berrondo, ahorita mar. Oso ondo. Hori izango da jan egite dituelako. Miau. Gara ikututa ez goin katuetan badakit. Etxean dagoazu? Ez dagoazu. Kalekuek. Dos. Botaten Askatzeko aukera, saltxitxe bat. Joseba Izaskun. Probatu nahi duzue? Miau. Aurrera ingo dugu ba. Zutan jantzi zara, nire bihotza. Zuri begira dira. Zuri begira dira, zer? Eguzki loreak, ilargi berriak, aralarko damak edo arkakusoak. Zetak eta neomak kantuan. Bai? Aralarko damak. Beste batean aipatzen da. Bai? Ilargi berriak. Neomak. Eguzkiloreak. Ondo bermio. Zuri begira dira. Danatak izuz? Dira. Kanta danatak Orain izuz? entzun da? Bai. Orain entzun da edo Orain horretik? entzun da, segurako. Ikasin bidot? Ikasi egin barretu zu,
disko hau entzun, bai. Azkatzeko aukera, Bermio? Kontzertu batera gu ez, Hombre. batera, eta zuk abeste mazu nipe bai. Egia da. Ah, claro. Egia da, Egia plan da. hori ere badago. Enarit claro. zaioa, askatu nahi duzue? Ez. Ez. Bueno, Joseba Izaskun, egia da, ez eta Ia ba, gizona, ia ba. kontuz. Zenbat estazio ditu Londongo metroak? 86, 184, 245, 274. Mind the gap, Yes. please. Mind the gap. 184. Ez? 245. Bermio? 274. Oso Vale. ondo. M, Askatzeko aukera? bai? Aprobetxatuko dugu? Ez, Joseba Izaskun? Entzun. Zetaken ze kantua, ez broma. Zer da entzun dugun objektua? Irabiagailua, bihurkina, motozerra edo hile lehorgailua. Bihurkina. Oso ondo. Bueno, mesedez, edo zer alde izen. Joseba, zeitxek esan zu bihurkina. Argi egon dago? Badakielako, Vale, badakielako. Erre. Ondo. Izaskunek badaki, esaldia? Nahiko argituta, ja, Probatu, besterik ez bada. Ez dago ezer galtzeko. Bai? Ari naiz itxaroten. Eta... Itxaron dut. Nik Aurrera. obzita batakot. A ber, mesedez, harin. Nor da gaur egun Athletic futbol taldeko presidentea? Aitor Elizegi, Jon Uriarte, Josu Urrutia edo Ana Urkijo. Jon Uriarte. Juez arte, bai. K, Ba, beste galdera bakarrik. pista Hau. bat, amaieran jartzen du ametsak. Ah, bale. Ados? Eta esan, azeran. Ba, tarteko abete. Bai? Azken galdera bat, hau. Ez dugu ikusten? Aurrera! A ver, esan... Etxetxo, Ez, ez dira ez, demora oinez. du. Zure gazkina ez ezatu dute zein da dirua itzultzeko epe legala. 48 ordu, 15 egun, 24 ordu, 7 egun. Azken aukera da, bide batez, Erantzun. Gukea, bale, barko, joder. 28 ordu. Errebotea, 7 egun araz neuxoa, askatuko dugu. goazen. Esan zer diren gazte baten ametsak. Oso, ondo! Tomoina zuentzat! Ba, bigarren eskua, alasne usoa zeuena izango da eskua, ia beste komodin batera lortzen duzuen, honela dio. Miren agur meabek, esana. Zein euskal abeslariren diskoa da argazkikoa? Rafa Rueda, Mikel Aboa, Mikel Urdangarin, Benito Lertxundi. Zerbait irakurtzen da. Mikel Urdangarin. Ez da, errebotea. Mikel Laboa. Ez da, Benito Lertxundi. Ita zoroit, osondo. Ita zoroit, tani gana, otsondo. Alasne. Letra. Alasne usoa. Zer eskutatu dugu berritxarraken zaldi zauritua kantuan? Gauzak argi dituen, hori pilatu duen, zalantza. Bildumaz. Hau pausoa. Zalantza bildumaz gain. Oso ondo. Ah, Ikusi dugu usoa zeuren granaje dana, Bai, bai, bai. Garunekue, oso ondo. Ba, beste galdera bat, eta... Non atera da argazki hau? Santutxun, Portugaleten, getxon, zestaon. Ostras, nik hau positele. kontuz. Portugalete. Oso ondo. Eta beste galdera bat, eta... Nola esaten da? Sudur zuloa bastanen. Ziztira, zulona, mizpira, nazulo. Zulona. Nazulo. Mizpira. Oso ondo.
Udakiguna da Mikel Urdangarinek zurtzilo esaten duela. Gupe bai, nahi zaila zurtzilue. Bai, Antxori gustatzen zaila zurtzilue. Otrondo. Bueno, horrela badirudi. Bueno, Joseba Izaskun. Askatzeko aukera? Itxaron parkatu opera eta zauz. Bai, hori bai. Sudurretik opera eta dau. Mikel Urdangarin bezala, xe. Hori da. Argituta? Esaldia? Ez, Alaz nausoa? Zein urtetan inauguratu zen Ondarroko itxasaurre zubia? 1888, 1910, 1915, 2000. 1985an. Oso ondo. Kalatrava, esaten dute honi, ez da? O. Miren agur, meabe idazleak. Esan elkartzketa baten. Nahi zuie beste galderatxu bet? Bai. Entzun adi! Ze musika talderena da besti ezaguna hau Bryan Adams, Police, Duran Duran, U2? Duran Duran. Errebotea. Jutsu. Ez daubi. The Police. Osondo. You belong to me. Txarto sartu da. Toxiko, I Sting, can't bai. you see, bai, eta beratzetik I'll be duen. watching you, da, Sting, lasai. Joseba Izaskun? Berrikuspena ez du, Bai, igual gainditu bai. baino ondo. Miren agur meabek esana. Kontuz, Askatzeko Joseba, aukera? zerbait ikusi duta? Bai, saiatuko zarie? Ez. Alaz neusoa. Zein zen Bob Dylanen jatorrizko izena? Robert Zimmerman, James Zimmer, Arthur Zimmer H. Michael Zimmer. Robert Zimmerman. Osondo. Vale, eta... Eta? Askatuko dugu. Goazen. Bota? Idaztea da munduan egoteko nire modua. Osondo. Beste komodin bat daukazuet. Hemen itzaioa! Munduan egoteko modua da... Hauxe, beste bada, komo baina irabaztea? Erosoago egoteko, guazen! Atxotitz bat kasu honetan. Eta lehenbiziko galdera dio. Nongo kalea da hau? Lezama, Larrabetzu, Morga, edo Mendexakoa? Mendexa. Larrabetzu. Gaztetxe hor. Bai, ez da? Bai. Euskal Herriko zaharrena. Euskal Herriko zarrena da? Izan izen da, ala esan zidaten. Hor kalea maieran. Bai. Ondo. Aurrera? Nolakoak dira kristalezko tximeletaren hegalak? Horiak, zuriak, gardenak, grisak. Gardenak. Haupan eskak. Horita, Ene. Eta segi? Txopeten musika iluna 2022ko maketa lehiaketako irabazleak zein da? Txopet musika taldearen diskoaren izenburua, aiztoa erakutsi urrunean, naiz eta jauzi, neskazaharrak. Naiz eta jauzi. Osondo. Osondo. Entzun? Wow! Aerosmith taldea, zenbat kidek osatzen dute? 3, 4, 5 edo 6. Lau. 4 kide. Bost. Bostongo boskotea. Epa. Hori bakarrik esaten zaudeten. Very boss. Bai. Atxotitzak! Atxotitza! Nola dio? Askatzeko aukera, Joseba. Izaskun. Ez? Ez. Eta entzun hau ere? Zein da, audioan entzun dugun ekintza. Arroza botatzea, horriak pasatzea, arbelean idaztea edo maila garbitzea. Horriak pasatzea. Ba, oso ondo. Oso ondo. Etzen erraza,
Ondo? I letra. Atxot hitz bat daukagu. Askatu nahi? Beste galdera bat. Tenisean, nor arduratzen da partidan erabiliko diren pilota kopurua aukeratzeaz. Antolatzailea, jokalaria, entrenatzailea edo epailea. Antolatzailea. Oso ondo? Ondo. K. Saiatuko zarie? Tenisean bai, atxotitzetan. Ez, beste bat. Zer da muleta? Ile horazkera. Ondo. Nik egin nuen, behin. Bai? Egize? Bai. Bai. Hemen gero esan ziaten, miluzerako igual antxon, eskada forma dago. Nik egin nuen sasoi baten eruten zalako. Bai, ez zu, Orain bueltan sasoitik da. kanpo. Bai, Bueltan da. bueltan da, egize da. Muleta, bueltan da. Eneritz saioa? Ez. Ez, Nola esaten da alkatea urruñan? Mairieza, nagusipeza, baldarrea edo baldarrapeza. Mairizea. Mairizea. Nagusi peza. Alaz neuxoa? Baldarrapeza. Ze ona, Ona edo txarra izan, beti da baldarrapeza. Ez, dinot auzapezaren Bai, ze bai. aldaera eder. Eta saiatuko gara hirugarren komoinaren bila? Bai. Guazen. Otsailean katuak ere arrain eskean. Irutik iru! Osako! Alaz neuxoa! Iruak, Zer dan hau, markagailuetan agoaz, 380 puntu ditugu Beasainen, 210 eta 3 komodeinak mandozen, Bermion 300 puntu. Gorain txerabakiko dugu guztia, abantaila, alaz neuxoa, iazlean erabiltzen dituzuen komodin horiek, 3 zeuentzat izan dira. Lehenengo taula, Joseba Izaskun, zeuek erantzuten hasi. 30 urte edo gehiago dituzte. Txampon baten truke, Salvador eriotzean, oilur, txoria-txori, asun klakla, itxasontzi baten, gora herria, loretxoa, zuretzako hitzederrak, badira 3 aste arratsalde honetan. Joseba Izaskun. Salvadorren eriotza. 78an kaleratua. Txoriak txori. Poema, 57koa, laboak melodia sortuta, 78an kaleratu. Eneritz, saioa. Loretxoa. 77an argitaratua. Itxasontzi baten. Euskal Herritik kanpora. Hasia no, 86an. Badira 3 aste. 3 aste bai, baina ez 3 hamarka da, Mikel Urdangarinek. Iluntatik idazten dizut. Bai. 88an kaleratu zuen. Eneritz, saioa. Arratsalde honetan. Honetan. Justo. Nirekin batera, 83koa, abestia. Bai, 30 urteak bete berri. 30 urte. Sasoi ederra. Txampon baten truke. Hogeita zazpi ditu. Bai? Eneritz, saioa. Zuretzako hitzederrak. Peiremans taldea. Zuretzako hitzederrak. Ederrak. 2005koa. Lastima. Ba, Bai? bestaukagu punturik. Banatzeko lehenengo erronda honetan. Bigarrena. Ez gertatzen, beste 2 erronda dituguta. Guazen. Alaz neuxoa, zeuek erantzuten hasi, 3 komodinak hortxe. Oraindik, erabili, zalantza izatekotan. Bilboko itxasadarreko zubiak dira. Arostegi zubia, San Antongo zubia, Mesedetako zubia, Zubizuri, Salbeko zubia, Deustuko zubia, Euskalduna zubia, Henri Grenet zubia, 27 poligonoko zubia, Frank Gehry zubia, Areatzako zubia. Bilbo, itxasadarra. Deustoko zubia. Ricardo Bastida, arkitektoak egina. Euskalduna zubia. Euskalduna ontziolaren hauen ez. Esan nizun. San Antongo zubia. Zazpikaleak eta San Francisco lotzen ditu. Ba, zarrena izango da Bilboko, segurazki. Bai, naiz ebili.
dakizu bat, oma. Ez, nahiz bili. Bale, ibiltzen dugu komodin bat. Bai, eza, irudituzu eta. Bai. Erabiliko duzu erantzun. Areatzako zubia, zazpikaleak eta trukean. abando lotzen dituena. Aroztegi zubia. Iruñeko zubi bada hori, neskak. Salbeko zubia. Matiko eta Gazteleku auzoak elkartzen ditu. Bertze komodin bat. Mesedetako zubia. Agertu da. Joseba, Izaskun, 2 eta 2. 27 poligonoko zubia. Donostian dago, Martutenea auzoan. Alazne eta Usoa, komodin bat daukazue, baina 2 erantzun daude oraindik erantzuteko. Bai. Zer egingo dugu? Frank Geri zubia. Geri arkitektoren omenezkoa, eta... Planto egiteko aukera edo komodin erabilita Komodina. guztiak. Aski. Venga, zeuena, komodin danak utzi dituzu eta taulan, oso Zubi ondo. zuriko bainak, 140 puntu ekarri ditu. Oso ondo. Gero baten gara zubizurin jaizetan. Kalatraba hau ere? Bai. Jendea irristatu. Orain ez, orain ja ez. Enderitz, saioa, aukerak oraindik ez dago zer erabakita, eta 3. erronda honek erabakiko du zeinek aurrera egin. Mexikon dute jatorria. Che Guevara, Julieta Venegas, Juana Acosta, Salma Hayek, Ricardo Darín, Takoak, Carlos Vela, Cochinita Pibil, Mariatxiak, Frida Kahlo, ahotiko antisorgailua. Mariatxiak. Euskal Herrian ere asko dira, baina jatorri mexikarrekoak bai. Carlos Vela. Realeko jokalari izan dagoa, Cancunen jaioa. Ertzen dut bat erraixalen egin da. Bai. Takoak. Ze honak. Eneritz, saioa. Frida Kahlo. Margolari mexikarra. Julieta Venegas. Con limón y sal. Tijuanan. Che Guevara. Argentinarra zen. Sortzez, gero Kubako jiroltzari esker ezagun, ez da mexikarra sortzez. Eneritz, saioa. Juana Acosta. Aktore kolombiarra. Pato, gaizki. Joseba, Izaskun 3 erantzun zuzen oraindik, baina arna sartzeko Segur moduan. zarete. Bai. Cochinita Pibil. Oso hau ere. Yucatanen jatorria du. Zer egingo dugu, planto egin edo osatu? Ez dago zer galtzeko? Bai, segi. Venga. Bazen. Ricardo Darín. Bueno. Pide. Argentinarra, dela. Pasando. Txalo, saiatu Vale. dira eta, mesedez. Salma Hayek bai eta antiko sentidu. Baita ere, han asmatua. Ederto, markagailuak 380 ikusi duzue, behazainen, almando zen 560, 300, Bermion, eskara iritsi. Eneritz saioa, saiatu gara. Baina ez zin aurrera egin, lastima, ezta? Bai. Gustora dituzarete zikera? Bai. Bueno, hor gero aholkua, Bermion, urrengoan ilaskirekin topo egindakoan, eskatu horrela apunte batzuk edo txuleta batzuk pasatzeko, eta bueltatu berriz. Ados? Eskatu ez, atarako Eman. txakolintxu bete dango Hori. irurok eta asko zobeto gauzek. Eta ospatu, eskerrik asko bitote. Hemen txaituzu berriz, aurrez aurre, Joseba eta Izaskun anaiarrebak, Alazne eta Usoa, lehengusuak. Ondo? Sortzen ari da, bai? Familiko sabala Familikutsu hemen, bat. bai. Aurrekoan aurrera egin zuten lehengusuek, dakizu moduan, bai? Zerratuko eta gaur, Joseba Izaskun prest, A ber. Oso prest. denak ere prest, noski, puntu gutxiagorekin behasaindarrak, zuek erantzuten lehenak, ados? Ados. Partu lekua, sokatirara goaz. Denbora. Zein lurraldetako udalerria da Biriatu? Frantzia. Lapurdi, zenbat pertsonaren artean dantzatzen da normalean tangoa? Binaka, bai.
Ze musika taldek eman zuen agurtzeko kontzertua urtarrilaren 5ean. Berri txarrak. Willis Drummondek, jarraitu atxotitza, bizitza dagoen bitartean, bada Bizitza. esperantza. Harriaren antzeko zen material artifizial erabili ohi da eraikuntzan. Paso. Hormigoia, zementua, jarraitu abestia, uztaia gora gora lurretik Zerura. zerura. Ze kulturak asmatu zuen Kama Sutra testua. Zait egipteara. Hinduistak. Ze frutarekin egiten da txakolina. Matxa. Noski. Bizkaiko ze herritakoa da Gorka Pagona Barraga bertsolaria. Paso. Durangarra. Abestiaren arabera, nondik kanpora daramate Kasiano itsasontzi baten. Euskal Herritik. Osondo. Zenbat zati ditu Lekeitioko kaxarranka dantzak? 3. 4. Zein da kobaltoa elementu kimikoaren ikurra? Ko. Bai. Ze norabidetan zenbatzen dira pentagrama bateko lerroak? Ezkerretik eskuinera. Behetik gora. Nola du izena, nire anaia nagusiak. Ez dakigu gaso. Nireak Julen. Alemaniako zein hiritan egiten da hain ezaguna den liburu azoka. Paso. Frankfurten, zer da handia Ormaiztegin eta txikia Elorrion? Zer da? Izkia! Zer da? Oso txar naizelako ni asmakizunekin da oso urduri jartzen nahi. Izkia. Danok, zer da? Larriz idazten da bat. Alaz neusoa, harrapatu gaitu, gaur sokak, batzutan alde batera, beste batzutan bestera, baina oso ondo gaur programan, erakustaldi emonda, Komodin dantza horrekin eta, zemuz, neskak? Ongi. Ondo, finalerako gogoz geratuko zaretu, ezta? Miluzen urrengo aukera, badakizuen noiz, ezta? Urrengoen, ez demun zaino. Apa, bigate, mi esker! Gaur bai, Joso bat ikaskun. Gaur bai. Zerratiran aurrera egin da, finalean gara. Esan duzu, afaritxo bat egingo benuke. Zakua irabazizkero. Eta nik esan dizuet bai, eta faltzen segi, 5 urtez jarraian, erne. Jokoan baititugu. 76.600 euro! Zer da hau? Zer da hau? Beasaingoak izan da. Afari hortarako bidatu beharko zenituzketa, ezta? Goierri eskolako gure lagunak, hau bazuek! Ei! Afaria danok, ezta? Sakoa banatzen badu. Jauterita, jomo beha. Erto. Zondo? Gaur irabazi orduan. Bai. Etxeko bat emate egongo da begira, bai. Ni bai. Ez zaitu ikusten, badakigu lanien hasiko zerala, geurekin bat egiten. Hasi. Gainera, ohar egingo dut, askok agian jakingo duzuelako hementxe gordetzen dugunaren erantzuna. Jostagarria oso, gorkoa? Besteak beste. Joseba, izaskun, pilotari buruz hitz egingo dugulako. Bazarete sale? Bai, Joseba asko? Gustan zaigu. Izaskun zuri be, bai? Ez. Etxen ikusitako eta besteik ez. Sorte ononon. Joseba Izaskun, atzelariak dira. Denbora. Julen Martija. Unai Laso. Daniel Elezkano. Beñat Resusta. Jokin Altuna. Jonander Albizu. Aitor Elordi. Jon Marieskurrena. Erik Jaka. Iñaki Artola. Ander Rimas. Egiaztatu. Egindako ariketa eta akats bakarra dago. Bai, ez dut. Bi akats. Egiaztatu eta... Amaikako osatuta, 500 euro, irabazi ditugu dagoeneko. Daniel Elezkano horrelaria, eski. Joseba Izaskun, emon dugu pausu bat, zakua hundirako. Urrezko galdera dator, Aspe eta Baiko enpresetako pilotariak dira, eta urtengo fitxetatik hartu dugu, guk erabiliko dugun datua. 2 adinerak dira, denbora. Pisu gutxienekoak, alegia.
Hartu, sartu. Bat. Sartu. Iopa. Jo sabeiz askun zen moduz? Ondo. Nik ez dauket ideik, baina. Zeur duritasun. Bai. Guri be bai, Bestak beste, zoragarri kokatu dituzue, 11 pilotari hauek. Atzelari eta aurrelari postuetan. Pilotarien aurtengo fitxetatik atera ditugu datuak. Azpeta baiko enpresako pilotariak dira. Gabonen ostien igual baten batek kilo bat edo bi irabazte ditu edo ez, edo... Hauek ere ospatu beharko dut eta. Datu ofizialekin ari gara. Pentsa, Altuna eta Elordi direla fisugitxian dituztenak 11 hauetatik. 76.600 euro banatuko genituzke. 76.600 euro banatuko genituzke. Pisu handia duzakuak. Afaldu, publikoa ere bertara. Bai. Ze gozea duen publikoak, Gu afarira, Altuna eta Elordi be bai. Bai. Jokin Altuna. Pisu gutxienekoen artean. Zuzena da? Lazo eta Imaz! Naiz eta hortxe, Altuna eta Elordi hortxe dauden, baina pisu gutxiago Lazok eta Imazek. Bikote, txapelik ez, baina 500 euro bai, Joseba Ikaskun, bikote bikaina osatuta, segi hortan! Aupazue! Buena zaila erra, gozkatu zuek bai eta aurrengo miluzen hortxe geratu gaur ezan. Gabon!